Ekarritu zuen kandelak egite ditu hainitzek, oso dotoriak, eta zeu zaintxuak. Bai, garriut pixka denetatik, eta garriut kandela bat berezi xamarra. Bai? Erakutsiko izut, Bai, noski. A ber... Ai, ama, oso berezia, ona. Hori, hemen zure marrazki bat, hemen egin dut programaren logoaren irudia, eta... Ona, a ber, eta loretxok eta danak, zukindakoa loretxoak eta dana? Bai, ditut silikonazko moldeekin. Ona. Dauken usaila da orkidea eta lirio. Ze goxua, ai, ama. Bueno, hemen jarriko dugu, bale? Dotore, hemen ze kandela ona, eta horrek ze, desente iraungo tamaina garraka, ez da? Kasi hauke kilo erdi argizari. Kilo erdi argizari, kandela hundiena. Ona. Bueno, eta hauze, algoritmoak inibili begea hemen gora eta bera, eta zuk algoritmo batek gatikan, hasi zinago guztia, nola izan da hori? Bai, da, ez dakit bideo bat ikusi nolako zergatik, baina egun batetik bestera, asitzen sari sozialetan, erabat kandela bideoak atera. Esan nuen, pues, aurrera. Hasiko naiz egiten, eta orain arte. Orduan, nire kandeletan, kandela guztiak, dira kolorea bai usaia, pertsonalizatuak. Bakoitzak erabakitzen du ze usain nahi duen jarri. Eta lorea, gainean jartzen duten lorea ere bai, bakoitzak erabaki dezake, osea, zure gustora. Ze kolore, nola egin. Dena. Orduan zuka hasieretik bukaeraino zu moldatzen zea egiten. Bai. Ontzitsuak eta igual erostituzu bereziak. Oida. Gero ze lehen gai bihar dituzu hau martxan jartzeko. Porque badakit, desberdina daudela kandelak, ez da? Leheno bentsat erlen argizarekin ditezan, gio industrialagoak ere bai, zuk zera bitzen dezu zehazki. Orain ere erle argizaria badago, baina nik biltzutena da sojazkoa. Sojazkoa, argizaria. Bai, hori, hasieratik hasi nintzen pixkat irakurtzen, eta irakurri nuen sojaren inguruan, erosi nuen, eta orain arte oso ongi orduan ez dut aldatu. Bai, badaudela eguzkilorearena, badago arrozarena, badago koko, osea, dauzkezu pila, baina ni sojazkoarekin ongi moldatzen nahi zenez, pues, enaiz horti. Aurrea. Eta nola etortzen da hori? Lehen gai hori nola etortzen da? Bai, nire etortzen daizki perla formatuan. Etortzen zaizki... Tanto batzuk bezala, bai, oida. Txokolatia etortzen zaigun bezala txokaldatzeko. Vale. Eta orduan, behar dudan, ontzi bakoitza behar du argizari kantitate bat, eta nik itutena da, kantitate hori urtu, eta gero ja, bota barra auketen ontzitara, bota. Bai, ja behin urtuta, eta gero solidifikatzen da ontziaren forma. Ontzian barruan, ja. Eta usainak eta zartzeko nola egiten dezu? Nola infusionatzen dezu argizari hori? Bai, hori... Argizari hau, nola egiten da? Sojan ere bai argizaria da? Bai. Argizari kantidadeak batek behar du usain kantidade bat. Nire normalean motatzen diot, 8, 10. Orduan, temperatura jakin batean dagoenean jaurtuta, nazten dio usaia o esentzia. Orduan, itxen behar da pixka bat usaia eta argizaria elkartzea. Infusio bat iteko, bale. Eta behin, temperatura jakin batera izten direnean, ja botatzitut ontzietara.